Nafarroa. Kantuaren koreografia. Pausuz pauso joango gara. Orduan, espinu moduan egingo dugu. Nik besoa mugitzen badut, nere ezkerra, zuek ispilu moduan zuen eskuina. Bai? Hasiko gara. Lehenengo zatiarekin hasiko gara. Eskuak astinduko ditugu edo eskuei eragingo digu. Eta bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, tatxaloa. Hiru txalo. Ta bestaldera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi eta hiru txalo. Zorain biekin batera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi eta berriz. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Osan dago. Urrengo zatian godu. Lehenengo pausua. Bi borobil marraztuko ditugu eskuekin. Eta bat, bi eskuina gora, hiru eta lau. Orain eragin bera. Bost, sei, zazpi, zortzi. Berriz egingo dugu. Eta bat, bi, gora, iru, eta lau eragin bost, sei, zazpi, zortzi. Jarraituko dugu. Esku bat aurrera. Eta bat, beste aurrera. Bi, eta zure gana. Iru, lau, bost, sei, ezerrez, gurutzatu sorbaldetan zazpi eta saltotxo batekin zortzi. Berriz egingo dugu. Hemen gelditu gara. Eta zazpi, zortzi. Bat, bi, zuen gana. Iru, lau, bost, sorbaldetan sei, zazpi, zortzi. Oso ondo. Beste urrengo zatitxoa. Besoarekin alde batera. Bat, bi. Eta biekin bultatu. Iru, lau. Beste aldera. Bost. Sei, zazpi, zortzi. Berriz, hemendik, egin dugu zazpi eta zortzi saltotxoa. Orduan, eskuina bat, bi eta bultatu, erdira, iru, lau, hori da. Bost, sei, zazpi, zortzi. Oso ondo. Hasieratik, borobilak, bat, bi, iru, lau, eragin, bost, sei, zazpi, zortzi aurrera, bat, bizuen gana, iru, lau, bost, sei ezer, sorbaldak eta salto, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, eta jarraituko dugu hemen, sorbaldei eragin, bat, bi, iru, lau, bost, sei, geldi, zortzi, bat, bi, iru, geldi, eta horrein korrik hasiko gara, bost, sei, zazpi, zortzi geldi, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Oso ondo. Hirugarren zatitxoa egingo dugu. Atzak, eskuina, bat, bi, bata bestearen kontra, eta gurutzatu, berriz. Eta bat, bi, bata bestearen kontra, eta gurutzatu. Eskuinarekin, bost, ezkerra sei, eskuina zazpi, ezkerra zortzi. Dena batera. Eta bat, bi, iru, lau, eskuina, ezkerra, hori da, berriz, eta bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Oso ondo, orain ezkerrera goaz. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Atzak. Berriz, eta bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi.
zazpi ezkerrera bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi. Eta hemendik. Marraztuko dugu marra bat. Bat, bi eta marra, iru, lau, eta beste eskuarekin. Bost, sei, zazpi, sortzi. Eta ireki besoak erditik. Bat, bi, iru, lau, mugitu nahi duzuen bezala hemen. Berez, atzak. Eta bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi. Esku, ezkerrera barkatu, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, marra, marraztu, iru, lau, bestea, sei, zazpi, sortzi, eta ireki besoak, eta mugitu gorputza, bost, sei, zazpi, sortzi. Laugarren zatia ingo dugu, letrarik gabeko zatia. Eskuinera joango gara, zabaldu besoak albora, eta bat, bi, iru, lau, eta orain diagonalean eskuinera. Bost, sei, ezkerra zazpi, sortzi beste aldera, bat, bi, iru, lau, ezkerra bost, sei, zazpi berdina beste aldera, bat, bi, iru, lau, eskuina, eta ezkerra, eta azkenekoa, bi, iru, lau, ezkerra, eta eskuina. Bueno, ba, honekin baduzue nola egin dantza osoa. Asko dantzatu!